Aritze Gorrotxategi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zauz, zeurekin hasiko da gara gaur. Bai, ondo, bidai ona izan dut. Poesia liburu bat dakarzu, sari baten babesien, gainera. Bai, baziren urte batzuk ez duena liburu bat argitaratzen eta banituen poema batzuk. Eta azkenean horregoten da diferentzia, ez? Poema batzuk edo poema bilduma bat, ez? Eta poema batzuk banituen eta pixkana bilduma osatzen joan nintzen. Eta azkenean, lehiaketak ere horretarako dira, ez? Aitzakia polita dira, dazkazun gauzak ordenatu eta bidaltzeko. Irun Iria poesia saria eskuratuta. Gainera, postik egon dira, lan asko bilduta aurten, jende asko aurkeztu da, kategoria ezberdinak daude, eta euskarazko poesiaren saria ez deuk eskuratu duzu. Inoizkotan oso sari garrantzitsua izaten da, oso liburu ederrak agertzen dira, sari horietatik, Bai, egia esan hemen, egon zan krisiarekin urte batzuk egon ziren lehiaketa asko bertan bera gelditu zirela, eta egia da horrelako basamortu bat sortu zela, Kutxako lehiaketak ere bertan bera geratu ziren, eta azken aldian, krisia eta gero, izan da nolabait, salbuespen bat, ez? Martxan jarri zituzten berriro, eta nolabait, alde batera geratu ziren lehiaketa asko, ez dira berpiztu, eta Kutxaren kasuan berpiztu da, ez? Eta, dotazio ekonomikoa oso garrantzitsua da, eta aprobetxatuko nuke ere, eskertzeko Kutxakoek egin duten lana, batez ere orain esango nuke, lehenagian, garrantzia ematen zitzaion sariari, baina igual edizioetzen hainbeste zaintzen, ez? Eta orain adibidez, uste dut adibidez, elkarrekin liburua ateratzea, uste eta zertu bat dela, eta denon mesederako izan dela. Hementsa daukat poesia elkar liburu ederrak argitaratzen ditu, atal honek zure aurreko irautera irakurtzen nabil, Kastillos berezena esate baterako, Jone Gorostarzuren Esterditzea beba, Josu Goikoetxearen aurretik, Winston bera, ez da, Xabier Etxeberriarena, egia esan poema bilduma ederrak, nahiz eta gogoetaren bat edo beste egin duzun, saria dala eta emandako elkarrezketetan, apurtxu bete poesia geratzen zaigula, apurtxu bete izkinan, ez da? Bai, izkinan geratzen da, egia da, garai batean, kantagintzaren bidez, alako pixu bat eukizuela berriz, eta adibidez, aspaldian Lizardik eta Lauaxetak idatzitakoek kantuan nolabait berriro bigarren bizitza bat izan zuten, baina esango nuke azken garaian, pixkat errenda bilela, ez? Batez ere, eta liburuko lehenengo poema ere horretaz doa, ez? Beldurralako bat badagolako, ez? Irakurleak poesiari beldurralako bat dio, ez? Nik esango nuke, beti egia da poesiak batzutan hermetismo puntori baduela, poetak bere barne mundu hori azaleratzen duela, eta agian hor dauden klabe eta kode batzuk ez daizkiola hain ezagunak irakurleari, ez? Baina bai esango nuke, azkenean poesia irakurtzeko modu aldatu egin behar degula, ez? Gogoratzen dut eskolan adibidez Antonio Machadorekin lanean ari ginela aspaldi 17 urtekin edo, komentario testo bat egin genuen, eta, ni jarri nuen nire iritzi zeintzan Machadoren poema baten esan nahi ez. Eta irakasleak, suspenso asko jarri zituen, tartean nerea, eta esan zigun Machadoren poema horrek gauza jakin bat esan nahi zuela, hau eta hau. Eta orduan, niarekin eztabaidan hasi nintzen, nola zekien berak Machadok zer esan nahi zuen, nola ziteken posible berak hori jakitea, nik egindako interpretazioa koherentea zela. Eztabaida bat izan genuen, eztabaidari esker eta nire setari esker aprobatu nuen azterketa hura, baina gerozti beti geratu zait arantza hori, ez? Nik uste dut, agian eskoletan, orain gutxiago erakusten da, baina bere garaian ere erakusten zenean, buruketa bat bezala erakusten zen poema, ez? Ze esan nahi ote du poemak, ze esan nahi ote du poeta, ze eskutatzen digu, pixkat bi gehi bi laguazen... Hori da, matematika moduan, ez? Iradokitzea danien, azkenin sentimentua danien, ez da? Bai, eta hain zuzen ere, duela gutxi Cervantes saria jaso zuen Joan Margaritek zita badaka, aspaldi esan zuen berarentzat poesia partitura bat dela, ez? Partitura ematen dio irakurleari eta gero irakurleak bere interpretazioa egin bardu, ez? Eta nik uste, musika bezala irakurri bar dugula gehiago, ez? Askotan adibidez gertatu izan zaigu askori, pentsatzen dut, ingleseko edo beste hizkuntza bateko abesti bat entzun, eta naiz eta ez ulertu, edo ondo ez ulertu, edo zati batzu bakarrik ulertu, unkitu egiten gara musikarekin, ez? Eta nik uste, poesia irakurtzeko orduan aldarte hori eduki behar degula, ez? Irakurri, pentsatu agian ez dugula, nolabait ez ditugula poemak dituen geruza guztiak ulertuko,
baina bai nolabait geruza batzuk, edo behintzat zati batzuk, estrata batzuk, eta nik uste horrekin disfrutatu dezakeela irakurleak, ez? Azken batean poesia ere sentimendua gogoeta da, eta gero ere nolabait poetaren ofizio, ez? Poetak aukeratzen dituen hitzak, eta nolabait poetak mahai gainean jartzen dituen hitzak, eta sortzen dituen irudiak, ez? Eta askotan irudi batek bakarrik iradokitzen dizu asko, ez? Segun zu ere nola zauden, eta nik uste harribitxi horiek bilatu behar direla, ez? Egia da poesia mota jakin bat erresagoa dela irakurtzeko, prosatik edo ipuinetik hurbil dagola, beste poesia mota batzuk iruditik gertuago daude edo gogoetatik, baina nik uste beti daudela altxorrak, ez? Beti bilatu behar dela hori, eta ez zigortu gero bere burua irakurleak dana ulertu ez duelako. Segura asko ez ditugu niri gertatzen zait askotan, maite ditudan hainbat poeta ere ez ditute euneko unean, batzutan ez da euneko 80 ulertzen. Baina, uzten dituzten detail horiek iradokitzen duten hori horrek betetzen. Lertu, azkanien, ez da? Poesia irakurtzen dugunok, ni estaletu nahi azken urteetan eta asko, eta iruditzen zaite badala formato labur bat arrapaladan gabiltz, novelak idatzi dituzu, ipuinak bebai, poesia bebai, aritz, eta bada formato bat arrapaladan goazen honetan, apurtxu bete arna sartzeko, eta esaten zabiltzena poema bat irakurri, bat egiten dugu, bat edo beste, apurtxu bet gaiak oso unibertsalak direlako poemetan poetek erabiltzen dituztenak bebai, naiz eta gero konkretura joan bebai, ez da? Bakoitzak ulertuko duzuk pentsakera bategaz eta idea bategaz idatziko zendun, baina nik bestera batera ulertzen dut eta balio ditu bebai. Bai, zanet, idazleak ez dio irakurleari ezartzen zer interpretatu behar duen, ez? Baizik eta iradokitzen dio, ez? Nik uste ditz klabea iradokitzea dela, ez? Eta azkenean, esan dezuna, ez dakit zergatik gauden novelaren hain morroi, ez? Beti novela. Eta egia da askotan gauean tarte bat baldin badakago irakurtzeko edo autobusean edo trenean goazela, nahi iruditzen zaitu oso egokia dela poesia, ez? 10-15 minutuko tarte horretan, 6-8 poema irakurri ditzakegu, eta nik uste uzten gaituen poemak irakurri horren geratzen zaigun sentsazioa behar bada novela bat irakurtzean, baino beteagoa da, ez? Azken batean novela bateatik irakurriko ditugu 5-10 horri, eta agian ez da gauza handirik gertatzen 5-10 horri alde horietan, ez? Eta nik uste poemetan beti dagoela zerbait, ez? Beti gertatzen da zerbait edo beti gerta daiteke zerbait. Oso sagarria izan daiteke gainera, esaten gabiltzena, eta opariak, ez da? Geure buruari baten bati, oparitzeko be oso ederra da, poema bat, telefono bidez esate baterako, bidaltzeko be bai. Gauza asko esan ditugu, poemak irakurri egin duzu alegin bat, estil hori dagokionez bai, ez dira oso poema luzeak, atalen bat bai, poema luzeago batekin, baina 6 ataletan 30 poema, zenbatzen ibili gara, bakoitza bere izanarekin dator, eta apurtxu bet, aurrekoarekin lotuta, 8 urte zure aurreko poesia liburutik, poemak idazten doa poeta, suposatzen dut, naiz eta orain kaleratu dan, 8 urtera, eta esan dugu, sari baten horretarako aurkeztu dan bebai, 30 poema hauek zelan sortu dira, eta esaten gabiltzena, egin duzu alegin bat aurrekoari dagokionez? Bai. Estilori dagokionez? Egia da, 2011an atera luela azkeneko liburua, Ariaz beste izenekoa, eta liburura igual behar bada, esango nuke gogoetara emanagoa zela, ez? Behar bada, segurona bizitzaren fase horretan, nahi neu ere gogoetara emanagoa nintzelako, ez? 8 urte hauetan, prosa idatzi den, novela bat eta 2 ipuin bilduma, eta horregia da nabaritu dela ja estilo aldaketa bat, ez? Behar bada, gauzak argiago eta zuzenago esateko alegin bat. Eta azkenean ere, nahi gabe, prosara ere, poesia ere kutsatu da, ez? Modu horrekin, ez? Ordu, saiatu naiz nolabait, nire ustez lehen nire poesiak zituen birtutei eusten, eta eraberean, esango nuke neurri eta ritmo aldetik, askoz ere argiagoa izaten, ez? Naiz eta gaiak ere neurri handi batean gutxi gora bera antzekoa diren, ez? Azkenean, kezka unibertsala dira, eta, pozik nago lanarekin, hain zuzen ere, aurrekoarekin iruditzen zitzaidan bide bat bukatu nuela, ez? Nolabait, poesia mota hori egiten jarraitzen banuen, errepikatzearen ze hori, ez? Arrisko hori dago, ez? Eta, etzai gustatzen gehiegi errepikatzea, eta kaso honetan, esango nuke, leiho berri bat irekitzen saiatu naiz, eta bide berri bat egiten.
esaten dugunien eta danari buruz gai unibertsalak hartzen baditugu eta guztiok sentitu ditugunak gura aurretik bat batek sentituko zituen be bai. Baina idazle moduen pentsatu nahi dut, ez dudalako idatzi nik inoiz, sortze lanin ideia oso bat badaukazu ez dakizeri buruz, ja behin idatzi eskero, zaila izango dela, azkanien zure gaiak eta zure kezka individualak izango direlako, baina zaila izango da be bai, horri bueltak ematen jarraitzi be bai. Zelan sortzen da, poema bat, Aritz? Bai, ez da beti modu berean sortzen, ez? Adibidez, liburuan itsasoa oso presente dago, pentsa zenbat poetek idatzi duten itsasoari buruz eta ze ondo, ez? Baina ere itsasoari begira geratzen zera eta ni behintzat ez naiz aspertzen, ez? Beti topatzen duzu zerbait, itsasoa beti daka kolore ezberdin bat, zu ere aldarte ezberdin batekin iristen zea, zeruak ere beste tono bat daka. Orduan, naiz eta badauden elementu batzuk azkenan errepikatzen direla, nik uste dut, aberastasuna ematen diona da, norberak bere barruko esperientzia horretatik idazten duela, ez? Bere esperientziatik eta bere nolabait kodigo estetikoetatik ere, ez? Eta horrek azkenan aberastu egiten du, ez? Zaila da, ni beti pentsatu izan oso zaila dela berritzea, ez? Eta aurreko poeman ere esaten nuen dena esan dela gola, baina ez dagoela entzun da, ez? Askotan egia da, pixkat gabiltzala memoriarekin edo nolabait gauzak gogora arazten edo gogora ekartzen, ez? Eta benetan originala izatea zaila da, baina gutxinez ez da lan txikia gogorarazten baditugu, ez? Lehendik egindako gauzak edo lehen esandakoak pixkat hildo horretatik gogorarazten baditugu, ez da lan txikia. Esan dugu, poema bat idatzi eta txikitasunean konzentratu horren beste sentimentu eta horren beste pasadiezo, gai sozialei ere arreta jarreko diezu, itsasoa esan dugu, itsasotik zema jende iristen dan, edo itsasoa zeharkatzen zema jende dabilen, zenbat igerilari egongo diren be bai, batzuk metafora gustatu zait, gero eta gehiago bizkarrez igeri egiten ez da, gertatzen dena inguruen ez ikusteko be bai, igerilariren bat be bai oso berezia zuretzat, azala, izena... Bai, azala omenaldi berezi bada, ez? Gu txikitatik familia bizi ginen Goroseko hondartza parean eta beti itsaso ikusi dugu, ez? Eta kasu honetan lau anai-arrebak igerilariak izan gera, nire hiru anai-arreba ni baino dexente hobeak, ni baino. Eta iaz, nire arreba hile egintzan igerilekuan zegoela bihotzekoak eman zion. Eta orduan, horrek asko onkitu gintuen denok, izan da kolpe gogorra izan zen. Eta, liburuan aurrera ni joala, erabaki nuen eriotzari atal bat eskaintzea, eriotzaren atal horretan ere, hor daude tartean nere ama eta nere aita, eta aspaldi ganondu nuen, ama duela urte gutxi. Eta eriotu zitzean, nolabait, gure bizitzaren metafora ederrena hori zala, ez, igerilaria, ez. Igerilaria azken batean, oso hurbila izan dugu figura hori familian, eta gero gustatzen zaiz, ze asko erabiltzen da azken urtetan marato hilariaren irudia, ez? Baina niri gehiago gustatzen zait igerilaria, ez? Igerilariaren bakardade sentsazioa askoz ere handiagoa da, ez? Eta igerian itsasoa egitea bertigo moduko bada. Zu joan zaitezke korrika kaletik eta agorafobiarik ez badezu, ez dakazu arazorik, ez? Baina, adibidez, Uhartera, Donostian Uhartera bazoaz, zure buru ikusten dezunean, itsasoaren erdian laguntzarik gabe hango handitasunean oso bestelako sentsazioa bizi dezu, ez? Eta asko gustatzen zait irudi hori, ez? Gainera, askotan olatuek agertu eta ezkutatu egiten dute igerilari hori, ez? Handoa igerilaria lako batean ez ikusten, ez dakizu han jarraitzen duen. Eta eriutu zitzaidan nolabait zentralidadea ematen ziola liburuari, eta era berean, gertakari oso tragiko baten ari muturra zela, eta gero bestetik ere konturatu nintzen, nire haurtzaroaren oso presente dagoela liburuan, haurtzaroko figura hori, ez, igerilariarenak ere, nire haurtzaroan pixu handia zuela, ez, eta horregatik erabaki nuen omenaldi hori egitea. Amua be, titulua, azkanien amua Aritz Gorrotxategik botatzen digu, amua bota, eta esan duguna, atal ezberdinetan gauza ezberdinei buruz hitz egingo dugu, naiz eta, estilo aldetik eta noski hitz egiten zauzena zeu izan arren momentu baten. Heriotza aipatu dugu, esan didazu, aita agertzen da, aitaren figura oroimenien, ez da? Urte asko pasata gero, baina gero datostenak be bai, lehenengo hilak segurazki, urteekin gero eta hobeto ulertzen dugu hau guztia be bai, ezta? Ja, jentie faltatzen hasten danien eta be bai, ama esan didazu, arreba esan didazu,
Unkigarria da, Aritz, seigarren atala, ze poetikoa dan, ze polita dan gogortasunien bebai, zelan egin poesia hortik, ez da? Berezia da, ez? Hor dagoen arriskoa da nolabait, aspaldi editore batek erakutsi ziena, ez? Legia poesia ez dira sentimentua bakarrik, sentimendua dira eta gero sentimendu horiek landu egin behar dira, ez? Distantzia bat hartu behar da, ez? Orduan, zailena behar bada, atal horretatik da, zeu hainbeste biluzten zarenean, nolabait hor badago arrisku bat, ez? Autolaguntzaren bazterrean geratzea edo nolabait material sendori hartu eta literatura egitearena, ez? Eta, bueno, ni oso pozik eratu nintzen emaitzarekin, ez? Egia da, beste liburutan agian ez naizela hainbeste biluztu, eta hemen kasu honetan, oso barrutik atera zitzaidan, eta arrisku hori saiestu nahi nuen, ez? Nolabait, denok azten bagera gure pena jartzen, bai, ez, unkituko gera, ez? Baina poesia hori da, ez? Azkenean da, hitz egokiak bilatu, oso barruan dagoen zerbait ateratzeko eta unkigarri izateko era berean, ez? Eriotza bera, tarteka eskultore lanak egiten dituen eriotza bera, ez da? Gebre gorputzean sartu eta berak nahi duen forma eman. Gorroto izpi batzuk ere agertzen die tarteka bera datorrenien, senide eta lagunengan, txoriek kantari eta munduak lengoan segitzen duelako, inor hil izan ezbalitz bezala. Badauka purtsuet liburuek horretatik bebai, ez da? Etorriko dira, gero, datozenak bebai. Maitasunak jarraituko du. Bai, maitasuna azkenan erredentzio moduko bada, ez? Azken batean, gauza asko dazkago inguruan, asmo asko, jainkoak, aberriak, baina nik uste benetako kabi azkenan benetan betetzen gaituena da lagun arte txikia, ez? Maite duzu norbait topatzea, inguruko lagunak, eta horiekin nolabait postasuna bilatzea, ez? Gainerakoan arriskutsuagoa da, ez? Labainkorragoa da bizitza, ez? Eta azkenan nolabait babesleku bat bihurtzen da, ez? Maitasuna da nolabait babesleku, ez? Maite duzu jendearekin egotea. Jainkoa, tarteka helduleku bat behar dunin eta berba egiteko era bat, ez talako jainkoari buruzkue, jainkoak, momentu baten, hasten garalako zero atala, eta hori egin dugu tratua poemak eta buruketak irakurri egingo dugulako. Lehenengo atalien, Grezian kokatuta joko bat egiten duzu, laberintuak eta minotauroak eta bar, itxas hori, Mediterraneo hori, ez da? Eta bertan gertatzen den guztia, segurazki. Bai, beti oso itxaso zalean ez, baina gero kontraesan hori dakat, ez? Hemen kaltorikoak gera eta beti nolabait gure izakera itxi horretaz arrotzen gera ere batzutan, baina ni azken urteotan bereziki gehiago atsegin dut Mediterraneoaren argia, ez? Eta oporretara eta sarritan tokatu zaitara joatea. Eta, azkenean hori da, ez? Itxasoari buruz asko idatzia, itxasoan daude badibidez sarrirediak marinelak erabilizan ditu, portu eta arrantzaleak ere agertu dira gure literaturan, igerilaria behar bada gutxiago, etorkinak ere itxasotik datoz eta itxasoan geratzen dira zoritxarrez askotan, itxasoan galduta. Orduan, itxasoa egia esan bizitzaren oso metafora kompletoa da, ez? Gainera, paradoja hori dago, ez? Itxasoak den aldu, baina era berean itxasoa gobernatzen duena ilargia da, ez? Orduan, itxasoak badago poema bat horretaz, ez? Itxasoak uste du buruazkia dela, baina ez da buruazkia, ez? Orduan, neurri batean, gure bizitzan ere askotan sentsazio hori dakagu, ez? Geu gerala benetan gure bizitzaren eta gure gauzen arduradun, baina agian batzutan ez da hain horrela, ez? Eta oso irudi polita iritu zitzaidan, ez? Ilargiena eta mareena, ez? Azaldu dezakezu zientifikoki, baina egia da, adibidez, askoz politagoa iruditzen zait, poesiaren bidez, ilargiaren eta itxasoen arteko harreman hori azaltzea, ez? Eta gero zurrunbilo horretan da gaurek esketan tarteka zentsura mozio bat. Bai. Poemak apurtzeko aurkauz gure zurrunbiluen eta zentsura mozio bat agertzen da eta lurreratzen gara barriro, zerura begire egon gaitezke bai eta horren beste aurrerapen teknologiko, baina lainotute dagoen zerubet zulatzeko makinarik oraindik ez da asmatu, honelako amaiera ederrekin amaitu dituzu poemak. Ironia eta umore tantea batzuk ere jartzea komeni da. Maitasuna, esan dugu, bigarren atala asko gustatu zait, munduaren mekanika, argia gorputzean, bi maitale, ez da? Askotan zer behar dan alkar maitatzeko? Bai,
misterio handiena eta eraberean misterio errexena, ez? Eskerrak, hori da dagoen honena? Niretzat bai, ez? Niretzat bai. Egia da, pelikuletan asko erabiltzen da rekurso bezala, ez? Batez ere akziozko pelikuletan dana gaizki doanean maitasuna salbatzen gaitu, ez? Baina, bueno, ez dakita inbeste hori den, baizik eta gai den konplizidadea, ez? Norbaitekin konplizidade hori topatzen dezunean, benetan uste pertsona bezala ere asko betetzen zehala, ez? Eta bueno, kentzorretan lehen esan duan bezala, maitasuna hori da, ez? Azkeran ere egia da, bueno, adinean aurrera joan ala ikasten zuaz, eta gero eta gehiago iruditzen zait, benetan gauza importanteak ingurukoa direla, ez? Ingurukoa, maite dezun pertsonari, lagunekin izaten dizun eztabaida san horiek betetzen haute batez ere, ez? Hirugarren atala, apurtxu eta esan dugu itxasoak badaki, alerta laranja, ekaitza, Donostiko zubizek agertuko zaizkigu. Poema bat hortik sortu zen, ez? Eta izuzen ere, gutxikitan asko jolasten ginen zira jarri eta olatuen aurrean, eta bueno, ea nor bustitzen zen, da nor jartzen zen aurrerago eta nor atzerago. Eta hori adibidez, pena asko ematen dian gauza bada, ez? Asko aldatu da, ez? Azken urtetan, esitu egiten da dena, eta ezin da itxasora ere hurbildu, ez? Eta, pena da, ikuskizun hori, inurrutitik bizi behar izatea, ez? Lehen esan duan bezala ere, haurtzarora oso lotutako oroitzapen bada, ez? Nolabait, lehen zegoen mundu bat, ez? Batez ere itxasuarekin lotuta, olatuekin, gros kasu honetan beti izan da oso... Horregon dira nolabait, beti izan dira olatuak eta surfistak, eta beti egon da olako erabenean heroinazaleak ere bazeuden handik gertu, orduan, oso paraje berezi izan da, ez? Eta itxaso ezin egunez domatu, azkenan domatzen duguna da espaloia, ez? Eta ez dio uste jendeari itxasoa gertutik ikusten, eta pena da, ez? Azkenan judizializazioa hitz egiten dugun hauetan politikan, ez? Eta nik uste itxasoa ere judizializatu dugula, ez? Eta nolabait, esi bat altxatu dugula, eta biztanleek ere ezin dugula inbeste gozatu olako egoeretan. Buru jabe, lehen aipatzen genuen apurtxuet, ez da? Itxasoak egiten duen guztia, da berak pentsatzen du berak egiten duena. Asola izan zitzaigun hori, geu eraldatzen goaz? Bai, denboraren joanari buruzko poema bada, ez? Azkenean... Munduko gauzarik garrantzitsua nazena momentu baten non geratuko tezan? Bai, eta lagun asko, ez? Denborarekin konturatzen zera, garai batean oso garrantzitsuak ziren eta hala ziren, ez? Pertsona asko pentsatzen zenuena, adiskidetasun hau betiko izango da, ez? Eta agian batzuk bai, ez? Baina beste batzuk, bazkenan, Big Bangarekin bezala, ez? Bizitza Big Bangaren atzekoa da, ez? Lertu iten da, jaio iten zea, eta azkenean dispersatzen zoaz, eta dispersatzen zoazen neurrian, inguruan gertatutako gauza asko ere, batzuk urrunduz eta beste batzuk gerturatuz doaz, ez? Baina egia da, arau orokorra dela normalan urrundu egiten direla, ez? Laugarren atala, mamu bat dabil, Europan barrena mamu bat dabil, apurtxu bete gai sozialagoak, baina esan duguna, era sensibilidade, sensibilidadez beteta da liburuaritz, mamu bat dabil, banderak. Bai, banderei buruz. Banderekin gertatzen ari dana, eta azkenien ez urrunbilotan sartzen garan danok, ez da? Geldi egotea igerian ikastea, historiaren lezioak, hau nortzuk datoz, Gengis-Kanen garaietatik, ez da? Inbazioak egon dira, zelan ulertzen dugun jendaren joan etorria be bai? Urtiek joan eta urtiek etorri. Bai, azkenan, okerraz banago ez dakit iaz izan zen, egin zuten ikerketa bat, hartu jendearen DNA, eta ikusi benetan nortzu ziren leku askotako jendea zegoen, ez? Inglesak, turkiarrak, Asiako leku batzutakoak. Eta azterketaren ondorioa zen, benetan oso gene gutxi genituela ustez gure jatorrizko lekukoak zirenak, ez? Gehienak nolabait barreiatua genitun, ez? Eta egia da gizakia, beti izan dela lekutik lekura mugitu dena, ez? Orduan, horren beste garrantzi ematen diogu horri, eta azkenean, gu geu ere mugimendu haien frutua gera, ez? Eta sakralizatu egiten dugunean hori, nik uste arazoak baino ezin direla etorri, ez? Eta kasu honetan, hori, ez? Gaizki kudeatzen dugu, nolabait, nungoak garen hori gaizki kudeatzen dugu, ez? Behar bada oso modu itxi eta monolitikoan kudeatzen dugu, ez? Eta agian modu irekiagoan egin beharko genuke, ez? Naiz gero egia den legeek ere askotan zirrikitu gero eta txikiagoak uzten dizkigutela guk hori nahi bezala edo libreago kudeatzeko, ez?
gero 6. atal hori, esan dugu, 6. atal eder hori, momentu batzutan unkitu azala bebai, eta apurtxu bat begizek bebai, ederrak direlako poesiak. Aritz, buruketara goaz. Aitortu behar idazle, irakurle baino idazle gara izela. Hau traizioa izaten dalako, hemen telefonotik ez zuti esaten bestela beldurtu egiten zarete. Ja, behin hemen zantziela esaten zutiel. Zaite joan irakurtzea, baina, badaude ondo irakurtzen duten poetak eta ez ondo irakurtzen dutenak. Poemak eta buruketak. Poema ez da buruketa bat, ez eta behatzi beharreko ekuazio bat. Ez saia bilatzen esanai eskuturik, ez sasi misteriorik. Utzi poemari musika bezala irristatzen. Utzi hitzen korapiloari gugan oihartzuna bilatzen. Radar baten antzera. Arrainak olatu irristan bezain aske. Erantzi hitzei gerrikoa jolas dezatela orain lizun, orain ikarati, orain baso, orain ama, udara aurrena, kea, erlojua, marinela, alfabeto bat araurik gabea. Re handian edo do txikian, zu handian edo zu txikian. Datozen bezala hartu hitzak, ezer eskatu gabe trukean. Misterio bilari bazara, alferrik ari zara. Poemak zure baitako kutxa beltzeko ateak baino ezin ditu urratu. Benetako misterioa da zergatik garen pertsonak ez gai, bakean bizitzeko. Eta zergatik egiten duen ies diruak, lehendik ere nahikoa diru zutenengana. Zederra, geure barruko kutxa baltza, Twitterren jarri nuen nik hau. Zapatuen irakurrita gero, esan dut hori da. Bakoitzak bere klabeak eta bere bizipenak ditu, eta honelako liburu batek zenbat laguntzen duen gogo eta portxuet egiten behar dugu eta. Aritze Gorrotxategi, asko gozatu dugu, amua. Bai, nik ere. Liburuarekin, ze ondo, elkarrizketa dana hemen, hasi algara orain, galderak erantzuten, hemen txegeratuko da, elkarrizketa osue, ederra izan dalako zurekin berba egitea. Aritz, eskerrik asko, hau zara etortzi arren.